Karisumako laugarren domeko honetan, postasunaren domekan, letare gagoz. Karisumako hilbidean, lezak dei egiten duzku. Eta jangoikaren nukeagaitik postu gaitezan beti besoak zabalik dago, eta hau hartzeko pres. Jesus itxuskuzan parabolen artien, edarratakoa dana aurkeztu duzku gaurko evangelioak. Seme etxaltearen parabola, aita errukitzoaren parabola deitu geinkena. Jangoiko aitak aske egin gaitu, baina beti dago gure itzulera itzaroten. Aita baten eta bere seme bien historia kontau da Jesusek. Gazteek bere zenitartepa eskatu, deutso aitari eta jaso ondoren urrundoa. Eta ganora barik biziz eta dana zuatu egiten dau. Ezer batik, geratu zanien, pentsau eta antzera beltatzeko erabaki hartzen dau. Zemanek gutako bakotza iruditzketzen gaitu. Jangoikoaren gandik aldentzen garenean, pekatuak mendean hartzen gaituenean, zoriontasuna jangoikoaren gandik urrun bilatzen dugunean, baina historia honetako ardatza beste hau bat da. Jangoikoak ez duzkola aterik izten, aske izten gaitu, baina beti dago gure itzulera itzaroten. Hauze dino Frantzisko Gaita Santuak, jangoikoa ez da barkatzeaz sekula nekatzen. Guara bere errokiaren jotzeaz neka izan garanak. Karizumaldi aukera hona da, jangoikoaren bihurtzeko bildur barik, lotza barik, konfiantzaz. Dan aldatzen dauan bezarka da. Zimi itzultzearen danien, aitak ez deutzo ez azarre egiten. Ez azalpenik eskatzen. Bezarkatu eta jai antolatzen dau. Bere alde, hauze da harrigarriena. Jangoikoak ez gaitu gure pekatuen arabera hartzen, maitasunen arabera baino. Jesusek agertu duzkunez, jangoikoa ez da bakarrik zigortu egiten dauan epaili zorrotza. Maitasun eta errokiz betetako aita baino. Txarto jokatu badugu bera beti dago begi egiteko prest. Ona azaltzen dau Frantzisko Gaita Santuak. Jangoikoaren maitasuna gure pekatu guztiak baino handiagoa da. Garan lez maitatzen gaitu, eta bere seme maitasunak eraldatzen egiten gaitu. Kontuz nahi nagusiagaz. Bai parabola ez da hemen amaitzen. Nahi nagusia azarratu egiten daitak posaren hartzen dagoelako, etxetik joan dan seme. Pekateariek ez jangoikoaren perkamenik ez dabela merezi pentsatzen dabenak iruditzen ditu. Batzuetan gehu izan gaitezke zanagana guzi hori, barkatzean nekeza egiten jakunien, besteak epaitzen dugu zanien, eta euren bihotz barritzeaz postenez garanien, jangoikoa bere bihotzaren antzeko izan behar dugula dinozku, maitasunez benetako, eta gorroto bako bihotza. Adizkidetza da daia. San Paulok bigarren irakurraian Kristoren izenean eskatzen duzu, egizu ez bakea jangoikoagaz. Karusuma unea proposada da jangoikoagaz bakeak egiteko. Autotxaren sakramentu da garbitu gaiten gaituan, eta postasuna itxutzen duzkun, aitaren bezarka da. Guk bihurtu gaitezen jangoikoaren gana, bildur barik. Bera beti dago besoak zabalik gero itxuleren zain. Koristionen bidez sentidu daigun bere maitasuna, eta banatu daigun gure inguruan. Hoi jainko, zure hitzaren bidez, miragarriro adizkidentzen duzan, gizon emakume zugaz, egizu kristau herria maitasunean bero eta sinesmenean alai. Presto ditela gero eta aurrago duguzan pasko jaietara. Otoizonek erakusten duzku gauza asko, baina adizkidetzeko espiritaltasun bat. Gogorazen duzku, jangoiko agazko adizkidetasunaren osotasunarako bidean gagozala. Garizumean bihotzean dagoen espirituaztasun paskoa dela. Garizuma basamortu moduan, basamortutik joan behar garela, eta gure helmuga da paskoa. Horregatik gure espiritatu da aktiboa izan behar da. Guk emon behar dugu erantzuna, gure bizitzagaz, gure ekintzakaz, eta ezin dugu emon bakarrik, alkarrekin egin behar dugu. Komunidade modun egin behar dugu. Horregatik garizuma da ibilbidea. Paskoa da helmuga, eta Kristoren bidez, ere gogoratzen duzku nolakoa izan behar da gure ibilbidea. Pozik eskaintzen dutxu jauna, betiko sabidetan oparia
eta palik eskatzen ospatu daigula, behirunez eta eskaini munduaren salbazinerako. Jangoikoari eskaintzen deutsugu zan, doai honek sorkuntzaren partea dira. Oparien gaineko toitz honetan, esaten dugu eskaintzaren espiritu altasun bat agertzen dela. Gu ez gara etorri hona bakarrik jasotzeko, emoteko be. Gure bizitza Kristogaz lotuta dago, eta horrezegatik gure espiritu altasuna sakrifizio posgarri modun ikusten da. Sufrimentoa ez dugula okatzen, baina badakigula paskoa dala helmuga. Sufrimentoa ez da helmuga berez. Horrezegatik misioari espiritu altasun bat daukagu, eta giuri dagokigu hau egitea eta bizitzea. Jangoikoagaz lan egiteko prest, jangoikoaren barri ona zabaltzeko prest egon behar gara. Zure seme alabei denbora salbagarria emoten deutzezu, bihotzean garbitasuna barriztau dagien, eta holan euren grina txarretatik askaturik mundu igarokor honetaz arduratu daitezan, betikoari zintxoago jarraituz. Garizomako bigarren prefazioa, bioz barritzea. Liturgia denboraren espiritu altasuna grazi gisa modun agertzen da. Kristinauok bere ari maezi eta jainkozko pedagogian sartzen dauan doain lez bizi dau liturgiurtea. Karizoma santutasun eskola bat da. Bereizketa afektiboaren espiritu altasuna lotzen gaituen eta desbidetzen gaituen edo jangoikoa erabat maitatzea eragozten duzkun afektuak aztertzeko deia. Baragua, limosna eta otoitza afektu horrek ordenerako bideak dira. Munduko bizitzan espiritu altasuna. Gu ez gara mundutik ate egon biharez. Munduaren erdian gure barriona zabaldu behar dugu eta saiatu behar gara zabaltzen. Horrezagatik, graziasko garai honetan, santutasuna barritzera bideratu. Bioz askatasunaren bidez. Lurreko realidadeak betikoren erdiuna galdu barik. Bizitzea ahalbidetzen dauana. Hoi jainko, zeuk argitzen dosuz mundu honetara, etorre diran gizon emakume guztiak, argitu gure bihotza. Zure graziaren dira, zure atsegin jatzuna, erabili daigun beti gogoan, eta zu benetan maitatu zaiguzan. Argiaren espiritu altasuna, argiaren premina daukagu. Horrezegatik, premina daukagu ikusteko bidea, baina espiritu altasuna bateratua izan behar da. Pentsamentu eta afektuak lerrokatu erogotea eskatzen dau. Sinesten, pentsaten eta maite dugunaren artean, zatiketarik ez egotie. Horrezegatik, espiritualtasun teologikoa danez, guk sakondu behar dugu. Garizomako laugarren mundu honetan, komuninosteko toitzau eskaera apal eta sakona moten dugu. Eukaristia jasotako grazia barrutik argi gaizala. Jakituriaz pentsaten eta egiaz maitatzen jakin daigun. Gogoratzen duzku kristinau bizitza tenbako, bereizketa eta barne garbiketako ariketa bat dala. Zaindu egizuz jauna zure laguntza eskedo zuzanok, indartu makala eta argitu beti zure graziak eriotxerunpean dabiltzanak. Gaz guztitik bihotzonez atarata ondasun gorenak eskuratu dagiezan. Konfiantzako erreguaren espiritualtasuna defendatuak, indartuak, gidatuak izan behar dugula onartzen da. Apaltasunaren eta seme alabatasunaren espiritualtasuna da. Argia, momentu honetan, bide moduan agertzen da. Giuri daukigu bide hau egitea eta errukiz bizi behar gara bide hau. Aste hon izan, egongo gara.